Kareaga Goikoan bizi izan zen sutearen ondorioz, 33 familia oraintxe bertan badauz alokatuta Hotel Ibis Budget San Mameseko auzoan Bilbon. Lehenik egon ziren alokatuta Ibis Budget Hotelan Arrigorriagan. Aste honetan udaletxetik jakinarazi izan zituzten ongizate eta gizarteko komisiotik aldatu dituztela beraien egoera erregulatzen dituen legeak, eta orain udaletxetik 3 hilabetetako laguntza ekonomiko bat emoten diote, 2.400 ipiko euroko laguntza bat. Pentsatzen dugu alokairuko egoera bai Basaurin, bai Bilbo handiko esparruan ez dela diru laguntza hauetara egokitzen, eta gertatzen dana da abandono instituzional batetan geratzen direla familia guzti hauek. Lehenik eta behin eskatu nahi dugun udaletxeari izango zen guk eragile sozial moduan izatea errekonozimendu bat. Zeren eta familiak erabaki badute batu sindikatuan antolatzea, hau errespetatu behar dute. Lehenik eta behin guk esan nahi duguna da, ze guk negoziatzeko prest gaude, eta horregatik astelen honetan deitzen dugula bilera batera udaletxeko errepresentantei. Hala ere esaten dugu, ez badugu soluzio bat topatzen hotelean geratuko garela, martxoaren 6.